Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Bai, errege bat. Hango nagusia zen. Haien arazoa da, Britaniarrak iritsi horretik beraiek pentsatzen zuten beraiek zirela munduan zeuden bakarrak. Orduan, ez dute maori kontzientzia. Tribu bakoitza, tribuak deitzen dira iwi, kiwi bezala, kiwi, iwi. Eta orduan, ibi bakoitza da nazio bat. Orduan, ez dakate haien artean elkartasun nazionalik. Bakoitza da nazio bat. Eta denak etorri ziren beste Samoatik, Papuatik, Polinesiatik, eta iritsi ziren Txileraino. Iritsi ziren, Pasku Irlaraino. Baina, beraien artean beti harremana mantentzen. Ibi bakoitzatik etortzen zirenak ibi hoiekin ibiltzen ziren. Orduan, etortzen ziren beste ibiekin ez ziren nahasi ere egiten. Eta horrek ondorioak ekarri zituen zen, Britaniarrek jun ziren, eta orain ere ari dira negoziatzen, eta zeu zenbait tokita adibidez laku batea ezin dezu sartu, ibi batena da, ari dira berreskuratzen lurrak adibidez, ez? Eta hartzen dute, igual, mendi bat sakratua dena. Eta orduan, ibi horietakoek negoziatu egiten dute zuzenean gobernorekin, gobernua dazka denak banatuta. Gurean, Txillardegi eta horiek bere garaian planteatu zuten gu gara Euskal Herri bat, euskera bat, eta ez hizkuntza molde bat, ez? Garai hartan, euskara zaintzak eta adibidez gure etxekoa Latxagak, Jose Mari San Sebastianek, planteatzen zuen euskara etzala bat, baizikan eta hizkuntzen nola baiteko konfederazio bat, ez? Hizkuntz germanikoak bezala. Hizkuntz germanikoak ezala, hizkuntz germanikoetarako iritsi zen Lutero eta planteatu zuen alemana. Baina hemen, euskera batuaren kontra zeuden. Euskera batuak esaten zuten herri hizkera galduko zirela horrela. Eta orduan sortu zuten euskara zaintza, herri hizkeraen akademia, euskera batuen kontra. Euskera batuari aurre egiteko. Gure etxekoa, Latxagako Jose Mari San Sebastian Zubillaga. Jende asko garaiatan, jende asko kontra, ez gara konturatu ere egiten ze importante izan zen Txillardegi eta haien ekarpena horretako. Eta nik ikusten dut hemen antipode eta junda hori gertatzen zaie. Haiek daudela bakoitza bere zearekin, bere historiarekin, eta orduan ezin dute denak bat egin Britaniaren aurrean. Ez zuten egin bere garaian, Ameriketan gertatu zana. Kanadan eta Estatu Batuetan, juten ziren Siusen kontra, besteen kontra, hemen igual, hala egin zuten. Marruma kulturala. Oso ondo. Ni egon nintzen hemen duela urte batzuk, eta orain egiten ari garen prozesoen kontrakoa izan zen garai hartan. Orduan grabatzen ari ziren podcast, orain podcast eta gehiagoa da, irudia ere hartzen da. Eta orduan eman nuen hitzaldi bat, zala fake newsak ez dira atzo goizekoak. Garai hartan fake newsak zer ziren ere, jendeak ez du aintzakota hartzen, orain oso zabalduta dago. Baina orduan hemen grabatutako podcastak gero jetzi nun, transkribitu nun eta bihurtu nun liburu bat. Hitzaldi hortatikan sortu zen liburua. Hemen alderantziz gertatzen ari da. Etorri naiz liburu batekin eta ari da grabatzen eta berriro ere podcasten sistemarekin ikusiko dugu nola zabaltzen den. Baina, lehenengo eta behin jakitea turismo utzala hiri eta landa paisaiaz antipodetatik nola eta noiztik ona hasi nintzen lantzen eta zergatik. Duela urte pare bat, jo nintzen Zelanda berrira. Eta orduan handikan sortu zitzaidan entsegu hau edo saiakera hau idazteko gogoa.
Liburu bat idazten dezunean eta batipaten segua baldin bada nik mota ezberdinetako generoak landu ditut. Landu dut kronika, novela, poesia, saiakera literarioa. Hau saiakera literarioa da. Eta saiakera literario batek esan nahi du ez gauza asko dakizula horretaz. Baizikan eta bizipenetatik pentsatu egiten dezula horri buruz hizkuntza dela medio. Orduan, horrela sortzen da saiakera literarioa. Ez ezer erakusteko, zure burua argitzeko, zuk hautatutako hizkuntzaren bidez. Orduan, lehenengo hurbilpen hortara, zera aurkitu nun, jun nintzela oso urrutira, egon nintzen hor hilabete pare bat, bidaia ere luzea izan zen, Hongkongen bidez eta ez dakizer, eta orduan hasi nintzen turismoari buruz gogoeta egiten, eta lehenengo gogoeta izan zen, espezie bezala gizakiok evoluzioa landu dugula eta ikasi dugu asko bidaiaren bidez. Baina egun bidaia ja ez degula erabiltzen ezer ikasteko, askotan erabiltzen dugula kontrakorako, ihes egiteko. Eta orduan evoluzioan espezie bezala ikasi duguna ari gerala momentu honetan galtzen. Hortik hasi izan antipodetatik nire hausnarketa turismoari buruz. Pentsatu nun arazo hori zala uroboroa deitzen zaio koska egiten dion arraiari, bakizue, gurpil zoroa, irtenbiderik gabeko arazo bat. Turismoarena irtenbiderik gabeko arazo alda. Ni literaturaren bidez, nire esperientziaren bidez, nire hizkuntzaren bidez, saiatu nintzen horretaz pentsatzen. Eta lehenengo topa egin nun Odiseorekin, Odiseo grekeraz, latinez Ulises. Ulisesek sekulako bidaiak egin zituen, baina Ulisesek ekarri zigun gure Europarako eta mendebal pentsamendura lehenengo literatur maizulana. Orduan, zer ekarri zigun Ulisesek? Itzulera kontatu beharra. Alde batetikan itzuli, etxera, eta beste aldetikan itzulian ikusitakoa kontatzeko gaitasuna. Zerk bereizten du imigrante bat eta turista edo bidaiaria. Nik uste adibide nabarmenena dela, badakizue, Ibrahim Baldek orain egindako, minan liburua idatzi zuen gure bertsolariak Arzaiusek, Ametsek, eta Ibrahim Balde da hango protagonista. Ibil izan toki imigrazioan iritsi arte ona. Oain Londresen aurkeztu nahi zuten antzerki moduan. Berez kontakizuna dana, kronika bihurtu zuten testu dramatiko bat. Eta ingeles aldera jarri zuten, eta Britaniar erresumean antzestu nahi zuten. Baina Ibrahim Balde ez zuten utzi nahi lehenengo estrenaldia joaten, ez zioten baimenik ematen. Zergatik, ez zulako bueltatzeko txartelik. Hori da diferentzia. Imigranteak bueltatzeko txartelik gabe ibiltzen da. Ni ari naiz bueltatzeko txartelaz ibiltzen denari buruz hizketan. Bai? Eta hori izan Ulises. Eta Ulisesek egin zuen bidaia, Odisea. Hori izan zen bidai bat, baina izan zen kontakizun bat, kontakizun literario bat. Eta pentsatzen dut, hortan sakontzen ulertu dezakegula zer den ustez irtenbide gabeko arazoa dena. Zeren, turismoa industria oso importante bihurtu da, gero eta importanteago, baina oso kutsakorra da, oso kalte handia dakarski,
Eta hori objektiboki bada, subjektiboki ordea ez dugu behar beste aztertu. Eta nik nahi dut subjektiboki aztertu. Hortarako egin dut liburua. Gure kontzientzien zer sortzen du turismo utzala denean. Iritzen nintzenean Zelanda Berrira, Museo Nazionalean, hiriburuan, Wellingtonen, aurkitu nun hau. Ikusi. Ongi etorri Zelanda Berrira. Hau da, kuadro honen izenburua. Hiri eta landa paisaia. Ongi etorri Zelanda Berrira. Marcus Kingek, 1940an, olioz margotuzun Zelanda Berriko ikuspegi liluragarria. Baina, eskaintzen zaigun ikuspegi horretan, ez da azaltzen noski, horren azpian eta horren atzian dagoen deforestazioa, kolonialismoa, egindako sarraskiak, eta ez zaigu azaltzen Aotearoa. Alegia, Zelanda Berria, maorien hizkuntzan Aotearoa da. Eta Marcus Kingek egindako hiri eta landa paisaia ongi etorri Zelanda Berrira, Aotearoa ez da azaltzen. Orduan, datoak eta referentziak ematen dizkigutenean, irudiekin batera, askotan, eskutatu egiten da, kolonizatzaile eren ikuspegi bera. Ez dugu ikusten bertakoa, eta bertako ahotsa ez da entzuten ere. Orduan, turistaren begirada utzala bihurtzen da. Ez da gauza hori dena ikusi ahal izateko. Sarrera, Zelanda Berrira Christchurch izeneko hiria da. Nun aurkitu daiteke Remember, museo moduko bat. Eta hori da lurrikara izugarria sortatu zen, hori oso toki volkanikoa da, arle guztietan, eta jendeak kaso handia egiten dio horri, ez? Ikusten ez den eta lurrazpian dagoen indar teluriko horri, ez? Orduan, hori da, ikusten ez den horri eman nahi nion nik hitza, eta horregatik sartu nintzen hango poetak eta hango idazleek eta hango artistek zer egiten zuten horri begira. Eta aurkitu nun lehenengo referentzia hone tuarena izan zen. Eta horren bidez, iritzi ginen, konturatzea aurkitzen ez genitun erreferentziak aurkitzea ere bazegoela. Christchurch da, badakizue, Jesukristoren eliza, ez? Christchurchen eliza hau dena dago eginda papera eta kartoiarekin. Dena da kartoia. Zergatik, esan bezala, lurrikarak daudelako eta herri osoa bertan bera geratu zelako. Turismoak nola eragiten digun pentsatzen dugunean, guk hemen Donostiarrok ikusi dugu, noski, osta kaixo eta gur, hori ere izaten ez dutenak, gure taberna honetan ibiltzen dira banatzen hiztegi txikiak ez turistentzako, esateko kaixo eta gur, baina pentsatzen genuen hori zala, garai batean gertatzen zen zerbait, baina ez da garai batekoa, baina da garai guztitakoa eta gero handiagoa da, eta klaro, jende hori datorrenean tokia egin behar zaie, orduan bertako jendeak alde egin behar izaten du, orduan leku aldatze handiak sortatzen dira, gentrifikazioa sortzen da, eta gero landa eremura ere zabaldu egiten da. Ze gertatu zen Aotearoan, duela 1000 urte edola iritsi zirela maoriarrak Polinesiatik, 800 urte beranduago iritsi zirela Britaniarrak, eta Britaniarrek noski, zibilizazioen izenean engainatu, garaitu eta txikitu egin zuten hango kultura, hango hizkuntza eta hango lur guztia. Izugarri ederra, baina zer diskutatzen du hori denak, turistek ikusten ez dutena.
izkutatzen dute kolonizazioa. Haute aroa izkutatzen dute, eta Christchurch izan behar zan Christchurch. Zeren funtzean historikoki oinarrituta dago bertakoen kriminalizazioan eta txikizioan. Baina ez bakarrekan gizakiak, landaren espezie autotonoak erabat txikitua daude, zertako Britainiarren abeltzaintza behar bezala eta nekazaritza ustegiak eta hola behar bezala lantzeko. Hor, Mark Twain gogoratzen zaete Huckleberry abenturak eta idazle Amerikarrari konbidatu zioten behin ara juteko, Mark Twain zegoen kiebrak jota, etzun dirudik eta hola, eta onartu zuen, hor ni bezala orain ibiltzen, hitzaldiak ematen ziotelako diru pizka bat, berak saltzen zituen bere liburuak eta hola, eta eman zioten Kupapa Maori monumentora erakusteko. Kupapa Maori zan Britainiarrekiko leialak ziren maoriarrak. Orduan, zer gertatu zen, justo Mark Twain idazlea kuntzenean Wellington irira, lertarazi egin zioten atentatu bat, eta hango estatua, alegia Kupapa Maoriena, lertarazi zuten. Karo, inglesentzat, Maoria ziren gaiztoak, baina ez denak. Leialak zirenak, haien aldekoak, gora ipatuak izan ziren. Mark Twainek ordea, buelta eman zion horri, eta kritikatu egin zuen kolaborazionismoa, eta ironia handiarekin hitz egin zuen hango Britainiarren aurrean, eta oso gaizki hartua izan zen, baina horretarako erabili zituen bere baliabide literarioak. Nik horiek erabili nahi dut ere, ulertzeko gure arazoa, turismoarena nola ulertu behar dugun. Hor da, Tiro Moana ikusten dezuena, izan zitekeen erresuma batua, izan zitekeen Bretaña handia, izan zitekeen edozein guk ezagutzen dugun alako toki horietako bat. Karo, turismoarekin denok ezagutzen dugu Veneziako adibidea, esan genezaken igual, Veneziaren adibideako izan beharrean, ez? Beira, 2005 esango nukenik, gonbidatu ninduten Veneziako bienalera, 2 urtealdia, hitzaldi bat ematea eta kolokio batera, kurdoekin eta irlandarrekin. Eta gonbidatu nindun Massimo Cacciari, zala orduko alkatea, idazlea eta filosofoa. Massimo Cacciari zan ezkertiarra noski, baina hor Venezia irla bada berez, momentu hortan zan baita ere politikoki irla bat. Zen garai hartan ari zan igotzen eskuina. Orain indarrean dagona, Italia osoan, baita Venezian ere. Massimo Cacciari izan zan azken alkatea Venezian bertan bizi izan zana. Handikan aurrera, alkateak ere ez dira Venezian bizitzen. Venezia da atrezo bat, dekoratu bat, baina jendea kontinentean bizi da. Orduan, turismoak ekartzen du jendeen mugimenduak, hirien berrantolaketa, hirigintza mota berri bat, baina paradoja tragikoa da, toki bat baldin eta ederra eta ikusgarri baldin bada, turismoak txikitu egiten dula. Txikitu egiten du edertasun hori. Hori, paradoja horri nola aurre egin. Nik usteet azaleko ikuspegia gainditu inberra dagola, eta saiatu inber gerala bizitutakoa berreskuratzen, eta beraz horren arabera nolabait birziklatzen
gure bizipenak bidaiak egiten ditugunean. Eta literaturak hortarako baliabideak ematen ditu. Hau daukazue Konikan Hall. Hementxe adibidez, hor badaude dena da volkanikoa esan dizuedan bezala, hementxe eta toki askotan daude balneario modukoak, urberoak, lur azpitik datozenak eta hola. Toki hortan konturatu nintzen lehen aldiz, komunak ez direla gizonezkoak eta emakumezkoak, 3 komun daudela, 3 sexo daudelako. Gero sartuko gara hortan, nahi baldin badezue. Eta hor geundela, emakumezko bat, etorrezan, Euskal Herria, esan genuen, Espainia eta Frantzia, Euskal Herria, eta berak gure berri bazun, bere zenarra, rugby jokalaria zelako profesionala, eta egon zan, Abiron Baionez, Biarritz bera jokatu zuen Tolosan, Oksitaniako Tolosan, eta orduan, gure berri bazun, iparraldekoen bidez, normalean gertatzen denaren alderantziz. Nola esperientzia naturalak nola lortu ez bihurtzea konsumo produktua. Hortarako jakinin behar da ez geratzea azalean, baizikan eta tokian tokiko historia eta jendea ezagutzea. Zer gertatu zen Maoriekin? Maoriek 1970 aurrera hasi ziren estado batuetan bezala eta beste toki askotan bezala, Irlandan bezala adibidez, giza eskubideen aldeko mugimendu borrokalariak aurrera eramaten arlo guztietan. Borroka armatua egiten, baina baita ere borroka kulturala eta bar. Horietako bat izan zen, lehen aipatu dizuedan poeta, Taware. Liburu honetan azaltzen da beste inun, ez da esan nahi dut, ez frantsesez eta ez espainolez, ingelesez bai, badaude Tawareren poesiak eta obrak itzulita. Eta, Taware egon zan Txinan, orduan polizia bere atzetik juntzan, gero bueltatu zan sortu zun Pantera polinesiarrak, eta Ozeano bareko beste komunitatekin batera ibili zan, eta oso laguna izan zan Ralph Otterekin. Ralph Ottere izan zan hango artista bat, nolabait esan da, gure Oteiza, edo, orduan, berak hartu zitun formak, bertako formak, eta artea bihurtu zitun, eskola sortu zen, arte eskolak, Oteizak Deban egin zuen bezala, eta hauek lortu zuten mugimendu kultural bat naziotasun britaniarrei aurre egiteko. Alegia, lehenengo naziotasun konzeptua Zelanda Berrian zen britaniarrena, eta hauek hasi zirenetikan aurrera, maoriak hasi ziren nolabait bere bidea egiten kulturalki ere bai. Berriro berreskuratzen bereen hizkuntza eta baita ere bere literatura eta arte formei kaso eginez. Hau da kasue Kaikura, Temple Basen eta Arthur Paz. Naio Mars ez dakit ezagutzen dezue, da Agatha Christie moduko bat, Marcus King lehen ikusi dugu, bere kuadroa, eta haiekin parez pare daukagu Taware edo Ottere, alegia, bi konzeptu ezberdinak literatura eta artei buruz, bi konzeptu eta bi hizkuntza eta bi oraindik ere borrokan daude Waitangi hitzarmenari buruzko interpretazioari buruz. Ingelesak iritzi zirenean, bertako Ibi da tribua, bertako herri, baintzat ez dira tribu dira, bakoitza herria edo nazio bat. Orduan, nazio ezberdina dira, Ibi bakoitza. Orduan, Ibi batzuk eta Britaniarrek sinatu zuten Waitangi izeneko hitzarmena. Nonbait, partekatzeko hango burujabetza. Oraindik, liskarrean daude, sesioan daude, argitzeko nola ulertu behar den hori. Zergatik, zeren bakoitzak idatzizun bere hizkuntzan, eta bakoitzak sinatu zuen beren hizkuntzan. Britaniarrek egin zuten ingelesez eta sinatu zuten erreginak azartan izenean, eta maoriarrek sinatu zuten beren hizkuntzan. Borroka izan zuten, eta oraindik ere borrokan daude
horren interpretazioa dela medio. Bueno, hau da Paz delakoa, Temple Basen eta Arthur Paz, nola baitu lertzeko bi irlak dira, eta erdian dago mendi zerra bat, mendikate bat, eta orduan paso batzuk badaude alde batetik bestera. Maoriak normalean egoten dira, iparraldeko Irlan, hegoaldeko Irla askoz basatiagoa da, eta askoz, Antartidatik gertuago dago, eta hola, baina bietan dago ardatz hori, bizkarrezur hori, ez? Orduan, zu baldin bazoa zango paisaia ulertzea, ulertu dezakezu ikusten dezuna, edo baita ere ulertu dezakezu hango kulturaren arabera, tuare edo otereen arabera. Baina hala egiten baldin badezu, aurkituko dezu kaikita izeneko bizi modua. Kaikita bizi modu hori da nolabait panteismo mota bat. Gurean, gogoratzeko izango litzake izarren hautza egun batean bilakatu zen bizigai hautz hartatikan noizbait gina degu ernai. Lotura hori naturarekin haiek oso landuta dakate, eta ingelesek berriz hause dakate. Dena ja jarraituak, baina mahatzak eta zeak lortzeko bide batez esan da oso argo ona daukate. Nola natura ustiatu egin duten? Oso modu izugarrian, maoriek, orain esan dugu pantera polinesiarrak, baina 20. Menden hasieran ere sortu zen haien aldeko mugimendua, eta hasi ziren politikoki funtzionatzen, AOT aroaren kolonizazioaren aurrean biltzen, baina asuntoa da, hor ikusten dezue jokitikaren sarrera, asuntoa da hori ere ez dala behar bezala ezagutu, ez bertakoek eta ez kanpokoak. Hau jokitika da, nolabait, Oriorako bidea bezala. Oria ibaia sartzen da, eta Oria ibaiaren bukaeran dago portua. Jokitika da portua, eta hor iristen zen ibaiaren bidez Txinatik etortzen ziren itsasontziak. Eta hor kokatua dago novela bat, Luminarioak izenekoa, oso interesantea, nun protagonistak bi fulanak dira. Oso lan estimatua izan da prostituzioarena hantxe. Eta importantzia handiko jendea izan dira prostitutak izandakoak, eta esan bezala bere indarra izan dutena ekonomian eta herriaren altzabidean. Hor, novela horretan islatzen da, gero ikusiko dugu nahi baldin badezue. Baina bide hortatik ikusten dugu Monkuk, adibidez, ahoraki dala. Tasman glaziarra edo mendiak oroko hau dala. Alegia, bi mundu ari direla funtzionatzen. Baina munduan zehar, mundua ezagutzeko, gure heziketarako, gure jakin mina asetzeko bidaiatu behar baldin bada, jakinin behar dugu horrek ere ondorio moralak baditula, eta ondorio politikoak, ere bai, eta ondorio ekologikoak, eta nolabait jakinen gainean egon behar gira, behar bezala bidaiatu alizateko. Hau da, oroko hau glaziarra, adibidez, zoragarria, Tasman glaziarra deitutakoa beraientzat, kolonizatzaientzat. Veneziako sindromea zer dakar esan deguna, funtzean
oso ederra den toki baten zuntziketa. Eta hori da Queenstonen gertatu zena. Queenston da, adibide bat ikusteko nola turismo masiboak baliabideak xahutzen ditu, auzoko kulturak ezabatzen ditu, tokiko merkataritza hiltzen du, prezioak handitzen ditu, lan prekarioa sortzen du, eta azkenean ondarea ere suntzitu egiten du. Orrun, turistifikazioak zer ekartzen du? Funtzean, azelerazio bat. Turistifikazioak funtzean da azkar ibili nahi izatea, gauza asko ikusi nahi izatea, beraz azalkeria dakar. Eta baita ere, irabazkinen pilaketa. Beraz, turismoa da kolonizazio jakin batean eta garai batean egin zana, gaur globalizazioen garaian hori geure era ekartzea. Turistifikazioa da gaurko kolonizazioa, ez baldin bada, lehen esan dudan bezala, modu moral politikoan eta tartarako norberak pentsatu behar du, kontzientzia eduki behar du, eta hori landu behar du. Bestela, geratuko gera, azalkeriaren perversioan, eta beraz, pentsatzea turismoak diruak hartzen dula bai, baina ez du era berean banatzen alderantziz. Jendea zaurgarria bihurtzen du, eta nolabait ekonomiaren perversioak hartzen du. Hau da, lehen esan dago Queenston, izugarri ederra, baina orain erabat turistifikatua. Hiri eta landa paisaiak ez digu aukera ematen ikusten usteko, esaten nun, ahote aroa. Bertan, irudi idilikoak ematen dizkigu, baina jatorrizko bizitzaren zuntziketa izkutatu egiten du. Eta are gehiago, sensibilizatzeko gaitasuna ere kendu egiten dugu. Beira adibidez hau da, hango Queenstoneko lakuan, itsasontzi bat, laku handiak dira, itsasoak nuka, ibiltzen dela ikatza erekin. Eta da, 19. mendeko barku bat. Eta oraindik horri biltzen da. Jack Point, barko horrekin pasatzen da Jack Pointera. Zer da Jack Point eta zergatik izen hori dakan. Jack zan Jack Tewar. Eta Jack Tewar zan 1892an urrea aurkituzun hango bat, maori bat. Baina Britaniarrek ez zieten baimenik ematen jabetza izateko. Orduan, naiz eta berak aurkitu, partekatu behar izan zuen Britaniarrekin. Pero ez bakarrikan partekatu, baizikan eta gero ikusi dezuen laku horretan, alako kaitza bat sortu zenean, Jack Tewar honek bizia salbatu zion berarekin zijoan kolono Britaniar horri. Orduan, noski, bere omenez dago Jack Point, ez? Zer esan nahi du horrek? Jack Point dela osaba tom moduko bat, baina polinesiarren artean. Alegia, honen bidez kolonizatzaileek goraipatu egiten dute bertakoak. Baina goraipatu egiten dute bere duintasun, gabetasun osoan. Alegia, erabat ezituak edo domestikatuak daudenian. Hau da, egun Jack Point pasatzen duzu lehen ikusitako lakori, lakoa hemen egongo zan, eta orduan ikusten duzun lehenengo gauza da, hau, golf zelaia. Golf zelaia. Zue badakizue Kanadan eta hola, adibidez Quebecen golf zelaia egin dituztela bertako indiarren hilerrietan, eta, baldin bazoazte iparraldea ikusiko dezue ustaritzen garat anaiak, biak irautzaileak izan zirenak eta hemengo ordezkariak Frantziako irautzan, bere etxian golf zelaia ere badago. Zer ekartzen dugu kolonizazioak golf zelaien zabalkuntza. Bide batez esan da, golf zelai horta sartu nintzenean zerbait jateko, hor
lakua pasa ondoren, hor eskaintzen zen euskal gazta pastela, antzen, antipodetan. Osea, labinakoa edo lazepakoa, dena gera turistak, baina genak ari gera eraberean turismoa jasaten. Dialektika horretan globalizazioak eragin egiten digu turismoaren bidez. Eleanor Catonen novela da Luminariak, eta ordun hor ikusten da oso ondo kolonizazioa zer den, ez? Alegia maoriei tratatzen diete aurrak balira bezala, baina maoriak dira ingelesa dakitenak. Ingelesek ez dira gauza, ez da haien izenak esateko, ez? Horregatikan deitzen diote Jack edo, ez? Izen ingelesekin, ez? Hau, bueno, izugarria da, hau dakazue Milford Sound. Milford Sound dira fiordoak, hango partekoak, ez dakit ezagutzen duzuen. Baina Milford Sound Norvegia bezala da, baina, claro, hemen argazki batek ezin digu eman hango eltsoen erreferentzia, osea, ni bukatu nun dena janda, dena janda. Claro, ikusten dugu zein ederra den, baina guri interesatzen zaiguna da berreskuratzea ze sentitu dugun, nola ibili garen. Eta horretarako literatura, hizkuntza, erreferentziak berreskuratzeko balio du, eta azkenean gure memoria finkatzeko. Eta hori izan daiteke bidea, hain zuzen ere, turismo hutzalari aurre egiteko. Bueno, Goethek esaten zuen, eta liburua hasten da Goethen aipamen batekin, eta bueno, hortaz hitz egin dezakegu, orain dena lasterra da, eta abiadura da, eta miresmen handia dago aberastasuna eta abiadaren inguruan. Hori da turismoa, dena laster ikusi nahi izatea. Horren aurrean, nik proposatzen dut, ala gesaz de tan perdi, Prustena, alegia, berreskuratzea erabili dugun denbora. Berreskuratzea da, research, izan daiteke berreskuratu, baina izan daiteke bilaketa, izan daiteke ikerketa, eta hori da behar deguna, ez erortzeko utzalkerietan, baretasuna berreskuratu behar dugu. Zen, baretasunaren galera da, nolabait momentu honetan lehen esaten genuna, irakurtzeko atentzio falta eta hor, tekapoko espondetan, laku hortan, badago Artzaion, hau da Artzaion eliza, baina ez da bakarrekan hemengo izena, bueno, hor ingeles esaten dute, baina da, ez dakit ezagutzen dezuen, Izastegi Zahortegia, Izastegi Tolosatik angora, hor dago, eliza bat, atzekaldera, alegia, retablorik ez daukana. Retablo beharrean dago leiho handi bat, kristal bat, eta ikusten dira mendi guztiak. Hau, iguala da. Artzai ona izeneko honek, eliza honek, aukera ematen du ikusteko inguru guztia, eta altarearen atzian dagoena da dena, natura ez? Alegia, erlijioa bere zentzu sakonean, eta etimologikoan, religare. Beraz, lotu ingurukoarekin, inguru fisikoarekin, ingurukoekin, jendearekin, eta jangoikoarekin eta norberatzearekin. Ez? Orduan, religare. Zer da egun erlijioa eta nolabait zer erabili izan da ligatzeko, berriro ere lotzeko antze zeuden bi herri, maoriarrak eta britaniarrak?
All Blacks, rugbilariak. Rugbilariak dira hango heroiak. Eta rugbia da hango erlijioa. Eta horrek lortu izan du nolabait denak elkartu ahal izatea. Eta ahote aroan denek mirezpena handia diote bertako jokalariei. Hau dezue ahoraki, eta ez monkuk, bakoitzak guain momentu honetan ari daia esanez modu batez edo besteak, zeren dagoeneko hizkuntza ere erabiltzen hasia da, adibidez trafiko seinaletan eta abarretan. Oain arte hau zen munkuk eta oain da ahoraki ere bai, eta jende askok baita britaniarrek ere esatu dute ahoraki. Akaroa. Akaroa kuriosa da, zan asentamendu frantsesa. Hori zela eta egin zuten hitzarmena ingelesek bertakoekin lortzeko Waitangi burujabetzari buruzko hori. Baina hitzarmena. Baina interesantea da, zeren hor ikusten dugu lehen esan dena. Bai sexuari buruz, bai prostituzioari buruz, bai homosexualitateari buruz, hurbilketa zeharo ezberdina da nondikan datorren. Alegia, feminismoa bera ere, feminismo hegemonikoa, bertakoek azpimarratzen dute oinarri arrazisteetan eraikia dagola. Eta ez dute onartzen Europan dauden zenbait eredu. Nik usteet bidaiatzeak balio dula eta beti ere ez baldin bagera azalean geratzen. Taranaki, Wellington, hango etxeetan, marae dira etxeak, jende guztiak lo egiten zuen batera, oe erraldoietan. Eta amets egiten zuten batera, nonbait. Gero hitz egiten zuten ametsei buruz, eta bazuten, noski, guk hemen petrikilloak eta halako belar sistemak ezagutu ditugu haiek zuten toungei izeneko ohiturak, ez? Hoiek denak aspiratuak izan ziren, eta herri jakintza guztiek bezala aspiratuak izan ziren kolonizazioan, ez? Hau da Taranaki izan mendi bat, beste sumendi bat, nunbait apartatu inzala beste mendietatik. Beno esan dut bizkarrezurra badagola, Alpeak dira, Alpe Zelanda berriko Alpeak. Baina hau ez, Taranaki da beste mendi bat aparte dago, erabat, eta kontatzen dute leyenda bat, horren inguruan, aserratu zala gaineko mendiekin eta juntzan, bere kasa. Eta hau interesantea da ikusteko nola apartatuak izan diren erritual praktika haiek denak, baina era berean, ez dakit ezagutzen dituen Maryse Condé, La vie sans phare, honek esaten, idazle honek esaten zuen, kolonizatuaren ikuspegitik ametsak idatzi behar direla. Bestela, ibiliko da kolonizatua besteek egindako narrazio batean bizitzen. Virginia Woolfek eta feminismotik hori asko landu dute, Virginia Woolfek esaten zuen, ezer ez da benetan gertatzen, memoriak eutsi eta gordetzen ez duen bitarte. Orduan, hori da turismo utzalari aurre egiteko bidea. Memoriak eustea eta gordetzea. Zeren, ahori gira bizitzen mundu batean, hau bezalako mundua, volkanikoa, gaude sumendi gainean. Waitangi egunean tokatu zitzaidan horreotea,
eta hor egiten dute hori da aberri eguna, haientzat. Eta hor egiten dute bere jaka, bere dantza, borrokarako dantza haien artean. Baina borrokarako aukera horiek ez dute zertarako balio izango, ez baldin bagera gauza behar bezala erantzunak emateko egunerokoari. Eta erantzunak emateko egunerokoari daukagu gure pentsamendua, baina pentsamendua oinarrituta dago hizkuntzan. Eta hizkuntza lantzeko behar dugu literatura. Orduan, hau da Rotorua, arte eskola sortu zutena bertako jendearentzat, eta bueno, hor ara junda ikus dezakegu nolabait, bueno, izpilua dala, ez? Osea, esan nahi dute izpiluen aurrean jartzen baldin bagea, gu gera, baina alderantziz da dena, ez? Antxe, beste aldetik gidatzen da, ura botatzen baldin badezu beste aldetik juten da. Dena da, Rimbaud esaten zuen, je et un autre. Ni da bestea. Ez ni naiz bestea. Egitura ezberdina da. Orduan, Maorien mundu mitologikoa, fantasia, sinismetana, eta ara jotzeko, behar dugu, lehen esan dudan bezala, azalkeria gainditu. Eta ikusten duguna, esanguratzu bihurtu. Alegia, izatea, esan nahi ez betea, haien zeinu guztiak. Bestela, ikusiko dugu bakarrik gainean dagoena eta ez azpiko sua, azpiko zeari ez. Beira, hau da Katedral Cove. Katedral Cove da ez hau beste argazki bat edo beste munduko ordenagailu gehienetan hasieratzeko edo abiarazteko erabiltzen den argazki bat. Bill Gates juntzan aruntza eta bihurtuzun referentzi bat hain toki guztitan ikusten dana. Baina ikuste horrek ez digu, lehen esan dugun bezala, aukerarik ematen ezer ulertzeko, ezer esanguratzu bihurtzeko. Ez? Zer da utzala, badakizue. Osa, Hannah Arendt egin zuenean bere Adolf Eichmanni buruzko lana, gaiztakeriaren utzalkeria, hori planteatzen zuen, esaten zuen. Adolf Eichmannek eraman ditu holokaustora eta hiltzea jende asko, baina ez da monstru bat, claro, orduko prensa guztian azaltzen zen, harrapatu da, monstrua, harrapatu da, gizon gaiztoa, eta esan monstrua, da, esan funtzionario bat. Osa, berez, gaiztakeria da utzala. Osa, ez du funtzik, hori da turismoaren arriskurrik handiena, utzalkeria. Orduan, hiri eta landa paisaia esaten genuen. Oaklandera iristen garenean, konturatzen gera Aotereako hiririk handiena dela, ez da hiriburua da Wellington. Osea, Zelanda Berri edo Aotearoan 4,5 milioi biztanle badaude, Oaklanden hirian ja daude iaia 2 milioi persona, erdia. Ez da horren arraro. Hiriek munduko lurraldearen 3% baino ez dira. Eta munduko energiaren 3% konsumitzen dute. Eta hau aurrera dijoa. Orduan, hor Tarahuera da hango Pompeia. 19. mendean
Britaniarrak juten ziren aruntza oporretara eta sortu zuten Taraueran hotel turistiko izugarri ederra. Baina lehertuzun sumendiak eta jende pilo bat hiltzen. Orduan, Pompeian nola ari diren arkeologia egiten jakiteko nola bizi ziren garai hartan, orain ari dira Taraueran egiten arkeologia ikusteko nola bizi ziren orduko turistak, 19. mendeko turistak. Orduan nik uste dut jakintzaren arkeologia egin behar dugun bezala, bidaien arkeologia egin behar dugu, eta hortarako behar dugu gure literatura. Hau da, mamu badabil Europan zehar. Bakizu edala manifesto komunistaren lehenengo esaldia. Marxek idatzi zuenean, ja esan zuen kapitalismo universal bihurtzen ari zala. Eta gu, ari gera ikusten, kapitalismoaren erabat edapena, nolabait, deitzen dutena, universalismoa edo nahi dezutena. Orduan, komunismoa kapitalismoen ukazioa den moduan, turistifikazioaren ukapena herritarrek kudeaketarako eskubidea berreskuratzea da enpresa globalen aurrean. Alegia, oain gaude globalizazioan. Globalizazioan ikusten dugu estatua baino gehiago enpresek eramate dutela. Eta haien aurreko borroka, zein izango da subjektu politiko berria, nik ikusten detenaren arabera, turistifikazioaren ukapenatik datorrena. Alegia, Marxek aipatu zuenean kapitalismo universala izango zana, eta dialektika hortan sortuko zala proletargoa, orain zer esan behar dugu. Zein da subjektu politiko berria? Proletargo baldao, feminismo izango da, ekologia izango da, ze borroka mota izango da. Nere ikuspuntutik turistifikazioaren ukapenetik datorrena. Zeren honek aukera emango digu tokian tokiko jendearen eskubideak lantzeko, aldarrikatzeko, borrokatzeko, eta era berean gure memoria, alegia, gure kolonizazioaren historia berrirakuri ahal izateko bidea emango digute, eta horrekin batera gure mundua esanguratsu edo gure mundua irakurtzeko alfabetatu edo alfabetazio berria emango digu. Listo. Galderarik? Ez dakit oso ondo oan esan hori. Inbeste lagartzela ikusten dezu, turismoaren okapena... Beira, hemen Donostin egongo da mundu osotik Izar Mitzelin gehien dakan hiria, ez? Mundu osoko txapelduna izango da Donosti. Baina ezke Mitzelin izarroiek kapitalismo kolonizatzailearen eta eredu europearraren referentzia dira. Alegia, 2018an uste dut izan zala lehenengo Izar Mitzelina Txinan. Pensa, Txinako sukaldaritza zer den, eta 2018a bitarten ez zuten Txina osoan ez da Izar Mitzelin bat bera ere. Orduan, zeinen baldintzen arabera eta ze ereduarekin egiten den hori. Horrek turismoa nola planteatzen den, claro, Michelin da bidaiatzeko eta halako gida bat, ez da bakarrekan sukaldaritzari buruz, da bidaiatzeko proposamen bat, ez? Alderantziz egiten baldin badegu, ikusiko dugu hurrengo urtetan 140 igoko dala Europara datorren turismoa Txinatik. 140. Osa, oain ikusten ari garena ez da ezer. Osa, globalizazioaren barruan turismoak hartu du funtzio ekonomiko izugarria.
eta era berean desestrukturatzaile handia. Osea, dena desarautu egin da turismoaren izenean. Nik uste borrokarako bidea ere badala horren aurrean mugimendu bat sortzea. Eta nik uste ari direla ja sortzen, eta nik uste oinarrian norberaren izaera eta kulturaren aldarrikapena dakar, horrekin batera, bizitzeko eskubideak, nolabait, eta gero baita ere, lehen aipatu dugun, azkartasun horren kontra, eragindako bide laster eta bizitza azkar horren kontrako aukera. Horregatik liburuan bukaeran esaldi bat badago, eta da piano sarriba lontano. Behar dugu lasaitu. Turismoak ekartzen digu sekulako beharra azkar ibiltzeko. Izango litzateke hau ikusi, eta are gehiago, baldin eta badago tartean déjà vu olako bat, esatea, jodezke hau ja ikusi dut ez du merezi. Nire planteamendu izango litzake alderantziz. Birziklatzea ikusten duguna. Eta déjà vu hortatik, Proustek egiten zuen bezala, ekartzea norberaren bizipen edo esperientzia horiek, eta horiek bihurtzea jakinduria. Eta ez ibiltzea konsumo bihurtzen desioa. Bueno, ezakik gehiago komentatzeri dagoen. Bai. Torri da, nire buruan izkate azken bizpairu izandia eta zuen hau Trump gazari buruz, Ni hau konpontuko du beren baile, egiten hau notatzea mendik eta franja guztiak egiteko resort bat. Bai, hortan ari dira, Hortan ari dira, guain banatzen, claro, eske banatzen Ez. Laguntza humanitarioa banatzeko, orain, kontratatu dute enpresa pribatu bat, estatu batarra eta baita ere Israeldarra, biek batera, eta ebiltzen dira hor. Baina helburua hori da, jendeak desagertaraztea. Baina eske hori da turismoak egiten duna, hori da ikusi duguna Venezian, hori da ikusten duguna Nunai. Antxe ere, maoriarrak daude erreserbetan. Eta, bueno, adibide gehiago jarri nitzazke. Eredu ekonomikoa da, baina ja hor sartuko ginateke beste historia batean. Eta da, Marsen eredu ekonomikoa oinarritu izan da beti beharretan. Eta kanpoan utzi du funtsezkoa den alde subjektibo bat, eta da norberaren desira. Honekin lortzen da desioa ere bihurtzea merkantzia. Jokatzen da jendeen desioarekin eta konsumo areagotzen da. Orduan, nolabait, Marxek esaten zuen bezala, kapitalismo universal bide hortan globalizazioak ekarri du sistema ekonomiko berri bat, eta horren oinarrian eta horren kolonizazio berria egiteko turismoa funtsezkoa da. Turismo utzala. Honekin ez dut esan nahi, bidaiatzea ez txarra denik, ez behar ez degunik. Horrela, ikus ditzazkegu kolonizazioa beste tokitan. Adibidez, Zelanda berria izan beharrean, ahote aroa aurkitzen eta deskubritzen baldin badeu. Baina hortarako ez geratuko azalkerian, noski.
nik horre ikusi dut, baina esan dituzun bi ez norabide horietan, agian hori oso manipulableak garen, ez? Osea, ja, iristen bazera zure desirak, ez, daudela guztiz, ez, bideratutak eta, ez, guztiz kontsumo horretan, ez, agarratutak, claro, konsientzia ja galdu duzu. Oso zaila ikusten dut, klako hori, ez, egin nahi izatea, esaten dut, masari begira, Bai, baina... Azkenean ardura individual bat badago, baina, claro, ardura zainik du esan, ez? Gugan hainbesteko, ez? Presio eta indarra dauden eramatuko nahi edo bestera, azkenean ezakit ez, balantza horretan, gai izango otegean, turismo ez utxala hori, esan placer, osea, ez baduzu ezagutzen, zeren, ez, igual abian gu, ez, gazteak ez gara dago, ez, eta dira. Baina, ez, horrein jaioko den bat, edo, urte dituen bat, esan ez, segun eta ze praktika eta aventurak dituen, igual ez du ezagutu zeko aukera zer duan, ez, konsumotik aratagoko desira hori izan ditzea, ez. Bai, baina ni goatzen naiz lehengoan irakurri nula Diario Baskon Ramon Etxezarretari egin zioten elkarrezketa bat eta esaten zuen bai, ni Urrestiakoa naiz eta euskalduna naiz txikitatik eta baina euskaldun kontzientzia berpiztu zitzaidan Donostia jo nintzenean eta Koldo Izagirrekin topo egin nuenien. Ordun hartu nun euskaldun kontzientzia. Lehen euskalduna nintzen eta ez nekin edo ez nion importantzik ematen horri. Hori gauza bera gertatzen da edozein borrokan. Bai, feministak edo proletarioan edola. Langilea zea edo langileen alde zaude. Langilea izan zintezke eta izan zintezke era berean, pues hori, langileen kontrakoa. Esan nahi dut ez. Edo emakume izan zintezke eta feminista ez. Edo euskalduna igual bazea, euskeraz dakizu, euskara dun zera, baina ez duzu euskaldun kontzientziarik. Honek eskatzen du lan subjektibo bat, kontzientziaren alde. Eta nik uste dut aukerak badaudela kontzientzia pizteko hildo horretatik. Eta horrekin izan nahi dut, claro, ez dala gauza individual soilik, kolektiboa ere izan daitekela. Eta nik liburu honekin azpimarratu nahi izan dut aspekto subjektibo edo kontzientzia dun hori. Nik uste dut turismoa berez kaltegarria dela objektiboki, bere utzalkerian, baina nire ekarpena nolabait esan da, ez dijo hortik. Nire ekarpena bigarren honetan dago sartuta. Nola landu dezakegun kontzientzia hori. Ulertzen? Nik ez dut honekin programa politiko bat egingo turismoaren gaia dela. Nik hausnarketa egin dut eta pentsatzen dut utzalkerian dagoela gaitza. Bai, zentzu horretan, Donostin bertan, herritarron gehiengoak pentsatzen dugu kaltegarria dela turismoa, orduan sortzen da horrelo galdera da nabaleko. Ez dut nahi nire irian eta jende azten da bigarren zehari baina nire turistan ez eta inguruan geroz eta gehiago ikusten ari da galderari orduan non nahi dut turismo konstientea eta nire asko gogorazten dut mugimendu ekologistan sortzen den hori de ekologistan ez biziklatzen delako da igual dakazu ikusten errazteria ondoan, eta orduan individualtasunetik kolektibora pauso hori nola eman ulertzen da utxalerako egiten dituzun proposamen pila bat, baina, zaila egiten zaiz, sinistea hori existitu daitekeela ez bada marku postkapitalista batean. Orduan, da betiko zalantza, irautza edo reforma, eta nola bidean
eman pausu horiek, ez? Hombre, hor, Josu Joni Mazek esaten zuen lenguan, ekologia zuko aipatu duzu, eta berak esaten zuen, ideologia gutxiko eta teknologia gehiago. Orduan, oain adibidez, ekologiari eman nahi zaio irtenbide teknologiko bat. Nik hemen, esaten dut, teknologiak eramaten gaitu gero eta gehiago turismo utzalera. Zanahet, badazkazu, Google Maps, badakazu GPS, badakazu hemen poltsikoan edozein herramienta bilatzeko nahi dezuna. Eta juteko nahi dezun tokira. Eta nahi dezu Uber bat harrapatzeko, bere alase iristeko toki batera eta bilatzeko abioi bat juteko batera. Baina irten bidea ez da teknologikoa. Irten bide ideologikoa da. Osa nahi dute bidaiariak, nik ez dut bereizten bidaiariak eta turistak eta bereizten dut bai migrazioak eta turismoak. Migranteak esan dudan bezala, badijo aste voltatzeko txartelik gabe. Bidaiariak eta turistak txartelarekin. Haiek dira kontzientzia eduki behar dutena. Kontzientzia moral, politika eta hori dena. Eta hori basamortuan predikatzea baldin bada, ez da lehen aldia izango, ez? Hala ibili ginen ekologiarekin eta beste gauzekin. Honekin ere egin beharra dago gure bizitzaren parte bada. Eta gero eta importantea izango da, ekonomikoki, eta baita ere bizitzeko moduan. Zen azkenean pentsatuko dugu, jungeralako Greziara astebete zerbait dakigula. Greziari buruz. Pues estimatua dago, mi esker etortzegatik. Liburu batzuek argituta arazoak egon dira zabalpenarekin. Orduan, atzo ikusi nun ja ontzan bazutela, baina arte lagun batzuk deitzen diate, jo naizela eta ez detela aurkitu. Orduan liburu batzuk ekarri ditut, eta zu ikusi, interesatzen zaizuen, baina jakin zazue, hau dala trailerra, baina liburua dala pelikula. Zena, hemen kontatu ditu da gauza batzuk, baina askozaz ere gehiago dagoela liburuan. Bidaiatzeko gogoa, amaitzen dugun irakurtzen jarraiko dugu bidaiatzeko gogoarekin, eta, igual, Hala behar du. Igual ez erosten, Jakin behar dugu, segitu behar dugu jakin minez. Eta, bai, jakiteko bidaiatzea importantea da, mundua ezagutzeko. Noski. Bueno, eta horregatik liburuan nik ere emana izan diet hitza bertakoi, ez? Eta nik uste horrek bakarrik ja badula bere garrantzia zen. Dira idazle batzuk hemen ez ezagunak erabat. Eta bueno, gertatu zait, eta kontatuko dizuet ja konfianza nola gauden, baita ere, argitaletze ezberdinetan ere, ibili nintzela hau argitaratzeko asmoz, baina karo, batzuei iruditzen zitzaien liburua zala oso politikoa. Beste iruditzen zitzaien liburua zala, pues hori, halako ikuspegi guztiz literarioa eta individuala. Eta beste batzuk, ulertzen. Perdón, halako arazo baten aurrean batzuek nahi dute manifestu bat. Hau ez da manifestu bat. Eta ez da salaketa bat turismoaren kontra. Da gogoeta bat turismoari buruz. Bai, eskerrik asko zuei. Marruma kulturala.